Kaixo guztioi, ongi etorriak filosofiaren historia kanalera. Gaurkoan aintzinateko filosofian, iruzkin kritikoak egiteko tesi bezala erabili ohi den gai batekin lagunduko dizuet. Alegia, Platonen teoria politikoan oinarritzen den gai batekin. Platonek ondorengo tesia defendatzen du. Gizarte bat zuzena izateko klase bakoitzak bere funtzioa bete behar du. Zer esan nahi du honek? Dakizuenez, Platonek gizarte ideal bat izango du helburu. Berarentzat justoa izango den gizarte ideala. Horri Kalipolis deituko diolarik. Zergaitik esaten du gizarte ideal eta utopiko hau Kalipolisa dela? Berak esango du gizartea ideala dela, hiritar bakoitza bere gaitasunaren araberako leku bat izango duelako. Hau da, bakoitzak dituen gaitasun edo arima motaren arabera, pertsonei leku bat egokituko zaie gizartean, estamendu ezberdinetan kokatuko zaie, eta honen ondorioz pertsonei ez zaie eskatuko haien ahalmenen gainetik dagoen ezer ez egitea, ez da haien ahalmenen azpitik dagoen ezer ez. Hori dela eta Platonek pentsatzen du pertsonak pozik biziko direla, beraien ahalmenei egokitutako lekua edukiko dutelako. Noski, hau lortzeko, heziketa erabiliko du ere instrumentu gisa. Gaitasunaren arabera heziketa mota bat ala bestea jasoko dute hiritarrek eta horrela lan bat edo beste bat egitea lortuko dute. Hori dela eta, esan dudan bezala, gizartea justua izango da eta denak zoriontsu izango dira. Honelako gizarteak fikzioan askotan ikusi ditugu. Esaterako, Aldous Huxleyk Bai Mundu Berria edo Brave New World elaberrian gizarte bat planteatzen zuen 5 estamentutan banatuta zegoena, alfatik epsilonera, epsilon estamentu bajuena zen gaitasun intelektual eta fisiko txarrenak zituztenak, lan txarrenak egingo zituzten, eta alfak berriz gaitasun onenak zeuskaten pertsonak ziren eta gizarteko elitea izango ziren lan hoberenak edukiko zituztenak. Gataka filmean ere, genetikaren araberako gizarte bat planteatzen da, gene hoberenak eta beraz fisikoki eta mentalki hoberenak direnak gizarteko elitearen parte izango dira, eta fisikoki txarrenak eta genetika txarrena daukatenak lan txarrenak egingo dituzte. Eta azkenik ere aipa daiteke Divergente filma, bai? Edozein kasutan, azpimarratu behar duguna da, fikziozko gizarte guzti hauetan, haien egileek distopiak erakusten dizkigutela. Hau da, fikzio guzti hauek sortu dituzten idazle eta film zuzendariek pentsatzen dute Platonen moduko gizarte bat praktikan jarriko balitz, pertsonak ez ginela, ez zirela zoriontsuak izango, arazoak sortzen baitira. Bestalde, komentatu dezakegu, errealitatean Platonek planteatzen duen gizartea bezalakorik ez dela eman, naiz eta jakingo duzuenez, Platon Kalipolisa praktikara eramaten saiatu zen. Sirakusara bidaiatu zen 3 aldiz, bertako tiranoak, lehenengo Dioniso lehenengoa eta gero Dioniso bigarrena, errege filosofo bihurtzeko asmoz. Ez zuen arrakastarik izan ordea. Baina, esan beharra dago, adibidez Alemanian, gaur egun, gaitasunen arabera sailkatu egiten direla pertsonak gaur egun daukaten heziketa sisteman. Horrela, umeak 9-10 urte dituztenean, lehen hezkuntza egiten daudela, banatu egiten dituzte edo bideratu egiten dituzte, lanbide heziketarantz, Hauptschule izango litzatekeela, oinarrizko edo ziklo ertainetako lanbide heziketa edo Realschulerentzat, ziklo gorenak egitera, edo batxilergorantz, gimnazion deitzen dena. Bale? Eta zelan egiten dute hau emaitza akademikoen arabera.
Aipatu behar dugu ere, Platonen alde, Jose Ortega y Gasset, Madrilgo filosofoa, egon zela. Berak ere, planteatzen zuen gizarte justoa, ez zela gizarte guztiz demokratiko bat izango. Bere aburuz, gizakiak bitan banatzen gara, eliteak eta masa gizonak. Eliteak intelektualki prestaturiko minoria batek osatzen dituzte. Eta masa gizonak berriz, plazerrera bideraturiko pertsona eroso, alper, mediokreek osatuko lukete. Gehiengoa izango ziren, 20. mendean masa gizonak. Ortega y Gassetek planteatzen zuen, Platonek bezala, egokiena eta proposena zela eliteek, jakintzuen elite batek, gobernatzea, eta ez masa gizonak. 20. mendean zegoen arazoa konkretuki Ortega y Gassetentzat zen masa gizonek poterea hartu zutela. Adibidez, Franco, Mussolini edo Hitler. Gaur egun, Trump izango zen masa gizon hoien agintari baten adibidea. Hemen ere, Platonen alde, aipa dezakegu desberdintasunekin San Agustin. San Agustinek ere planteatzen zuen gobernua jakintzuenek izan behar zutela. Hori bai, jakintzuenak San Agustinen aburuz, ikusiko dugunez, ez ziren filosofoak. Jakintzuenak San Agustinen aburuz jainkoa hoberen ezagutzen zutenak izango ziren, hau da, teologoak, elizako pertsonak. Horregatik, San Agustinek teokrazia bat planteatzen zuen. Platonen kontra nortzuk kokatzen dira? Hainbat eta hainbat autore aipatzea daukagu hemen. Hasteko, Karl Popper daukagu, Bienar jatorriko filosofo ingelesa, eta honek gizarte irekia eta bere etsaia kobran, Platonen planteamendu politikoa diktadura bat zela planteatu zuen. Askatasun individualik gabea. Izan ere, Kalipolizean, aristokrata talde batek filosofoek agintzen zuten eta gainontzekoek obeditu baino ezin zuten. Platonen kontra erabilgarria izan daiteke Marx ere. Izan ere, naiz eta Marxek Platonek bezala jabetza pribaturik gabeko gizartea defendatzen zuen, Platonek ez bezala Marxek esaten zuen gizarte ideal bat edo gizarte justu batetan klaserik ez zela egon behar. Hau da, ezen bat etorriko gizartea estamentu ezberdinetan banatzearekin. Eta, gainera, Marxen aburuz, lana bakoitzak era askean aukeratu beharko zuen. Izan ere, Marxentzat, lana norbere burua errealizatzeko bidea da. Nor gehiago aipa daiteke Platonen kontra? Nola ez, Nietzsche. Nietzsche vitalismoa defendatzen zuen. Nietzscheren teoria vitalista da, eta berak defendatzen duena da, errealitate guztia, izaki bizidunak eta noski pertsonak barne, dinamikoak garela, hau da, etengabeko aldaketan gaudela. Heraklitoren ikuspuntu berbera daukala zentzu honetan esan dezakegu. Eta Nietzschek Platoni leporatuko zion, giza gaitasunak ikusteko daukanera estatikoa. Izan ere, Platonen aburuz, ekoizle jaio bazara ez zara gehiago garatuko. Eta Nietzschek esaten duena da gure gaitasunak bizitzan zehar aldatuz doazela. Orduan, naiz eta ekoizle bezala hasi, aurrerantzean zaindari, gobernari edo dena delako bezala lan egin dezakegula. Nietzschere aldeko adibideak dira Thomas Alva Edison, Einstein, ez daki jakingo duzuen, baina bi pertsona hauek adibidez Einsteinek eta nahiko kaskarrak izaten zituen gaztea zenean, eta Thomas Alva Edisoni irakasleek eskola usteko idazki bat bidali zioten haren amari. Zorionez, Thomas Alva Edisonen amak ez zion idazkia irakurri Edisoni, eta kontrako zerbait esan zion irakaslek esan zutela bera guztiz ona zela, eta ez eukatela baliabiderik eskolan bera hezteko. Eta amak ez zuen, Edisonek ere era autodidaktan ikasten jarraitu zuen, eta dakizuenez, bonbilla eta hainbat asmakizun dira bere lanaren ekarpenak.
Ze kritika gehiago egiten dizkiote Platoni, hemen hedonistak aipatu ditzakegu, hauentzat dakizuenez zoriontsu izateko desirak asebete behar dira, asebete beharra dago, izan ere desirak asebetetzeak plazerra emango digu. Eta Platonek bere gizartean ez ditu desira individualak errespetatzen ez da kontutan hartzen. Estatuaren ongizatea desira individualen eta gizabanakoen gainetik jartzen ditu Platonek. Hedonistentzat nahi ez dugun lan bat egitea, esen zoriontasunaren iturria izango, eta honek Platonen gizartean funtzionamendu egokia izatea ekidingo zuen. Guzti hauetaz gain, aipatu behar dugu ere, Platonen kontra Aristoteles aurkitzen dela. Aristotelesek esango zion Platoni, garrantzitsua ez dela gizarte ideal bat sortzea, baizik eta praktikan justua den gizarte bat. Eta zein da Aristotelesen aburuz praktikan justua den gizartea? 50 konstituzio desberdin ikertu ostean, Aristotelesek bi multzotan banatu zituen sistema politiko justoak eta ez. Eta bere aburuz, sistema politiko bat justoa izateko, legeak hiritar guztion onurarako edo ongizatera bideratuak izan behar zuten. 3 erregimen politiko izan alziren: monarkia, aristokrazia edo demokrazia konstituzionala. Injusto izateko edo gobernu okerrak izateko, Aristotelesek esaten zuena zen legeak gutxi batzuen onurara bideratuak zeudela. Erregimen horietan, tirania, oligarkia edo demagogia, demokrazia izango genituzke. Hori esanik, posturak erabiliz, postura hauek erabili eta gero, ondorioan zuen iritzia ematea daukazue. Erabili bi filosofo, Platon eta beste norbait tesiaren alde, erabili beste bi Platonen kontra. Eta ondorio bezala hasi laburbiltzen erabili dituzuen posturak eta azkenik eman zuen iritzia ondo argudiatuta eta aipu batekin amaituz. Ez ahaztu, iruzkina idatzi eta gero, izenburu bat ipintzeaz iruzkina borobiltzeko. Espero dut honekin lagundu izana eta galderarik baduzue, badakizue klasean egin edo Gmailez bidali. Eskerrik asko zuen arretagatik eta espero dut bideo edo audio honek zuen ikasketa prozesua erraztea eta zuek laguntzea.